Sufritzen ari dena entzuteak, ematen baitie lotza. Gaur poesiak islatuko du, egoera gordin hotza. 1.080 € hilean, ez da inongo pagotza. Ea poemek biguntzen duten agintarien bihotza, agintarien bihotza. Naiz telebistan ematen duen guztia dela iluna, astelenero entzuten dugu pentsionisten oihartzuna. Pankartatzean elkar hartuta, langile elkartasuna. Ze polita den hori ikustea, behar dugun batasuna. Segi borrokan gogotsu baina, orain gozatu eguna.